31 urteetan Lekeitxeko frontoian irakasle lanetan aritu zen, bera ere lekeitxiarra da, 78 urte ditu, eta hain naiz hizketan Fausto Larrinagari buruz. Fausto, ongi etorri txulara, zer moduz? Ongi etorri. Ondo zaude? Bai, ondo. Bai, ni ondo. Bai, ederto. Fausto, gero hitz egingo dugu, berba egingo dugu hainbat kontutan, nola besteak beste, Aritz Erkiagaren maisu izan du zinela, txikitatikan, berak 8 urteo zeuzkala zurekin hasi zan, baita bere anaia eta beste hainbeste gazte urte, horrenbeste urteetan. Baina, Fausto, zuk ere badezu zure historio propioa, pelotari bezala, kantxero, maisu, eta bar hasi aurretikan. Fausto, konta iguzu pixka bat, zure gaztetako Lekeitio hartan, nola sortu zineten horren beste pelotari, ez? Belaunaldi batekoak, gutxi gora bera pentsatzen dut, Arrasate anaiak, Anakabea anaiak, eta beste horren beste Landa ere bai, Jose Landa, espanaiz konfunditzen. Nola sortu zen Lekeitioko eskola hura, Fausto? Bueno, gereztuk pentsaeban, eskola zabaltzi Lekeitxon. Gauza barrera esan. Gereztu zein zan, argitu iguzu gereztu? Gernikako enpresa. Gernikako enpresa, Borja Jalaintzako pelotariak, handik pelotariak urtate benak, Lekeitxotik, Gernikatik, beti Borja Jalain enpresarako pelotariak zirean. Hago horraz egin nian, zesta batzuk itxi bezenan, fronte karri bezenan, gutzago, 8 mutilaz egin nian. Zarria, Anakabe, Arrasate, Barrueta, Zarragoitia, akordako zara, Zarra. Santiago Zarragoitia. 8 bataz egin nian. Anaz egin nian, itxi bezez zesta batzuk, pelota batzuk, ordu batzuk eguazan entrenateko. Nik 15 urteneko esan, apur bat 15 urte batzuk, zu 14 urteaz debutateko ziria. Berandu xamar, Fausto? 15 urteaz, hasi. Ordura aurretik, kirol asko inikoa. Futbolian, ondartzan da hori, asko ibilitakoa. Pelotan, esku pelotan, palan, danetari biltzen ginen. Kirola asko, baina zestia, 15 urte. Artean, zesta punta ikusita nonbait? Bai, ze orduan saso horretan, Lekeitxon partiduk egote ziren, profesionalenak, bai. Orduan Ondarrez, Arrasate Napoleon, Carlos. Napoleon, Bereikua, Lekube, asko, Gerrika, asko, Gernikako Reme. Maixularetan zein eukitzen uten? Maixurik ez gendunek, guk ez gendunek, egon zan kantxero zela, Jesus Mendieta, eskuko pelotari ona izan ikua, baina bera eskuko pelotari izan zen. Guk, geure konturak ezen bat. Guk hasi ginean, eta Gernikara, alegintze ginen, Gernikara aurreratzen partiduk ikusten. Sasoi hartan hasi ginen urtean, esan egon partidorik Lekeitxon. Aurretik egon ziren urte batzutan, orduan ikusitxak zestia, baina zestan. Da gero, Gernikan haute ziri partidu. Gernikara zuten ginen, urreratzen ginen, partiduk ikusten. Da legin ju, Egurbide ikusi, Ondarreza ikusi, Gizasola, Txino, eurak imitaten. Besterik ez eguan, frontoian orduk sartu, da eurak imitaten alegin ju. Zegoan besterik. Horretan urten gendu pelotari. Nik handik urte bira debutan eban, Gernikan. Harrigarria da, maixuri gabe hasitako zenbat eta zenbat puntista izan dan historiaren zehar. Neri, Fausto, atentzioa deitzen dit, hain kirol teknikoa izan da,
Ja. ez? Nola ikasi leiken profesore bat gabe, maisu bat gabe, bakarrik bestiak imitatzen, ez? Hori, baute dauka alakorik beste kirol batean, Fausto? Ez du pentsaten. Baina are denporak horretara zan. Orduan, zegoen beste. Gure lekitxon menipen izan egon, besterik izan. Eta batero batek igual agertzen zen handik gaztetan ibilindik oren bat, edo zerbait zer esate dut, baina zebez, gitxi. Lekeition izan ziren puntistak, zuen aurretikan? Asturiat izpazter esatia, izpa bigarrena, hasi izan gurekin bebai. Hori behizia zen, horretan sortziretan. Lehenengo debuta ban izan zen, izpa bigarrena. Egun bat aurretik, ni baino aurretik. Izpak debuta zapatu batean, da nik igandean debutan eban Gernikan. Eta debuta egiteko... Debuta egiteko nola izatezan? Gernikara ensaiatzea jun, da intendentearekin berba egin, edo? Ez, gu juten ginen batzutan, Gernikara. Izpa eta nitxa alkarrekin juten ginen entrenaten. Gernikara batzutan, da narratibele gotezan, baina arepe gauza gitxi izatean. Esan, bai, maixo, ero intendentean egon zan, baina esate dut eskumarekin, azkarrago, baina hortik kanpora, hortik ez gauza handirik, Eskumarekin azkarrago, hori ze, baina besterik ez gauza handirik. Ara joten ginen, da, holakoren baten, ginen urte bezan, da, akordaten naiz behin Gernikako gizon bat harrien, Kastor harrien zalapetza, Kastor harrien, honen Alberto eta Pedro oharrateten osaba, hemen partetik. Etorri zan lekitxoko frontora, eta Jesus Mendieta, kanjeru baz berbetan, da hori lekitxoko mutilak debutateko dira, ez dakiz zer, eta bai, Larrinaga debutateko da, eta izpa, bai, eurak, etorri zen lekitxora buelta bat emoten, egun pasan, etorri zen, horretaren tera nintzen, debutaten ebala. Kastor harrienek, esan da. Horrek, Gernikan jatetxea zeukana zen? Hori. da. Kanaia zirien da, nik bitzan do, Kastor zala niri zauztan da. Harrien eskuzko pelotari famatuare izan zen, ez? Bai, hori Felipe. Felipe Harrien. Felipe, eta gero beste bat egon zan, saso baten intendente modura egin baina Gernikan, Ricardo, ero. Ahibili zan intendente. Debutaren partida gogoratzen zea? Debutaren kombinazioa. Akordatzen naiz, bai. Uriondo jaio, Urtubi eta neu. Bai, akordatzen. Zagutu gozu horrek, Urtubitxa, jaio eta zuk ez dut zagutu baina, Urtubi igual. Entzun da, bai, baina bestela... Zu Gernikare torre zintzinen horrek ez ziren jokatzen. Baka horra joan ziren horrek irurek. Eta zenbat partida jokatu zenitun Gernikan? Gernikan nik asko jokatu dut. Partido asko jokatu dut, bai. 75 urten arte, hori xasat debutan ebana, 72 askanak. Gabon sasoia, hor debutan eban, gero egon nintzen, jokatu eta hasi debuta, da lauba partidora, Las Vegaserako kontratu heldu jaten. Bela uste kontratu bialdu zen, Las Vegasera juteko, baina, ziniziaren bat joan, zen nik gereztuko eskolako nintzalako. Gernikako eskolako bat, eta ezagusten ezin jotela. Zian berdala, euren frontoitara, ero Tampa, Miami, orduan Okala, Porpiar zezirien egon hondik. Miami, Tampa, gero urtsa zazuen hondik urte betera, ero bira zabaldu ziren Porpiar Okala eta hor. Eta lehen da biziko aukera Floridara joateko Okalara? Bai, Okala, 3 hilabeterako. 3 hilabeterako joan ginen, untile gaztiak. Eta zer nolako... Sortazio, tegu. Bai. Zer nolako oroimenak lehen da biziko denporadakoak? Ondo.
Bai, Ranch Motelen bizi ginen, zuk ezagutu zen dunarek, zezue, Ranch Motel, bai. egon zinen jokatzen. Han bizi ginen, Ranch Motel. Ranch Motel zan hotel txiki bat, Bai, frontoitikan oso gertu, etxe txikitsuak, bai. bai. Han bizi ginen. Kontuan euki behar da okalako frontoia, zegoela ezen erdian, zan Bai. laranja arbol tartean, rantxoak eta bar, zibilizaziora nolabait esateko 21 minutu edo pasatu ziren. Gehiago, 20.000. 20.000, bai. 20.000 gehiz bilera, 20.000 okalara, okalako herrira. Bai. Bai. Han ibiltzen ginen, Han bizi lagora. ziren, nere garaian bizi ziren Txikito Bolibar, Onaindia Gernikarra, Ja. eta Ispare ustet berarean han bizi zala garai hartan. Onaindiarekin. Eta zuek konturatu naiz, ibili zinela Okala, Fort Pierce, itinerante xamar garai hartan, ez? Frontoi finko batean egon gabe. Ez gu gaia ginen, zue, por ejemplo, egun zinen Tampara batzuk, ez batzuk, Miamira, baina, bueno, kuadro fijoku zinen, bertan, baina gu gaia ginen, heldu ginen ara, da, klaro, beste kuadro bat budura zen, eta gu ibili berri zetek edun, hantxe Okalan, horrengo Forpierzera, hilebi Okalan, hilebi Forpierzen, da gero jarforrera beste ez dakize bat hilebete, beste 5 hilebete, 6 hilebete, horretara. Relleno bezala jute zineten batzuk. Bai. Tampa, Okalan falta ziren pelotari, bueno, Okalara, horretara ibili ginen. Bueno, urte batzutan, bai. Nahiko urte, bai. Eta Ameriketako ametsa hori zertzen, amets gaiztoa edo gustura ibili zinen? Ni gustura ibili nintzen, bai. Txarto ez, lagunakin, lagunakin ondo konpontzen zinean, bizi zinen lagunakin. Lehenengo kurtien bizi ginen Francisco Ormatxea, Narbaez, Justo Etxabez, da egitzen bazen du. Justo Etxabezan, Jose Etxabe hori zesteru izazana, Markinarra, Gernikan etxe bazen zestak, Jose Etxabe, haren anaia. Bera, 64 urte, 65 urte orduan, beragaz bizi ginen, da berak kotxi, automobila, berak eukan, seguk ez eukan ezer. Frontoia zegoan frontoia Ranch Moteletik, ez da giz, 1.000 1.000, 2.000, olakoren bat, egun itxi gora bera. Baina, bueno. Beste aldetikan aukera eukizenun pilotari oso onak ikusteko, ez, garai hartan, ez, bai Okalan edo Miamirare joaten zinen parteekin irak ikustera. Bai. Miamin hilebi egon nintzen, bertan entrenaten da Forpierzen jokatzen hasi aurretik, da, ikusi no, kuadro ona egon zen, oso kuadro ona. Honek, Katxin, Aziz, Joe, Zuranaia, Rufino Torrealdai, oso kuadro ona, Alberdi, Katxarritos, kuadro oso ona. Sasonin egozirin ganera orduan ere, kuadro bat... Zuk, etzenun maixurik euki, baina zu oso analista edo observatzailea zinen, asko fijatzen zinen horietakoa, kostadilua ondo manejatzen zenun, hoiek ikusita baliatu du izan zizun gero zeuk jokaldiak hobeto burutzeko? Bai, gehien bat bertan, hemen Gernikan kostaua lotari gitxik, ondarrezak apur bat, egurbide bebai, baina beste kostaua gitxik uste zen. Estatu batu batan jurintzen Zuranaia Zulaika lehena, hau Alberdi, Joe, rebotate kostaua, oso honak. Bestik ez zeben botatzen, zen horretxek irurak, Zu noiz hasi zinen kostaduak botatzen? Ni Gernikan botatzen eban, baina ni akordatzen ez lehenengo partidu jokatzen eban debutian, kostauak botatzen eban zen nahiko. Danak gehienak gauza ondurte eusten. Narratibelek, bueno, bai, horre gauzak ondurteten da benin ondo dagoz,
ondo urte, gauzak eta errezira bazik du partidua, lehenko partidua. Baina, antua gehiago landu bir da, eta jokaldi jamota, bota bir da ni. Baina, da apuro bat, edo segon. Orain, Fausto, orain ikusiko balu nola jokatzen duten orain, zer esango luke, Arratibelek. Bai. Hore, nabaritzi ikusten bada, pentsa. 15 partidu batet, 9 tanto jokaldi txiketzen da bena, Bai. Ez leno eskola zaharrekoek olakoa ziren, tantua landu, ondo lana biarrasko egin, da alako batian bukatu, eta hain justu miamin da, nik hori enuen ezagutu, baino Pedro Mirrek eta baten batek sarrera txar bat egin ezkero ofizinara deitu, eta kargu hartu, hau ez da egin bihar, edo ez, alako gauzak beste garai batzuk ziren, Fausto. Gero, Orlando, Hartforden ere ibili zinen, han ere kuadro ona askoa esautuko zenun, Hartforden zeuaz, gorjai alain zeuaz, bai, zeu zabozela, bai, ze urte izango zen. 80an ero? 80an, bai. Hemen daukata kontata, bai. Nik han urte temporada bakarra egin nun Hartforden da 80an izan zen, bai. Hemen daukata kontata, zu 80an egon zinien. Bai. Eta ni aurretik egon nintzen, 76an, azkanengo hilebizetan, egon nintzen, 76an, azkanengo hilebizetan, Hartforden, eta gero, 80an, temporada osua. Temporada guztien egon nintzen, eta osorik, ene bat. Bai. Da gero, 81an, Berenzonek hartu. Eta gero urte batzuk geroago, halako batean Orlandon amaitzu zenun. Bai, 3 urte, nik Berenzonea zen eban 3 urte, Berenzonek hartu banin, ni Gernikan egon nintzen, Berenzonek hartu banin Hartford, ni Gernikan egon jokatzen. 4 hilabeteko deskantzu hartu neban, 11 hilabeteko urtebi jokatu genduan, guk etxen genduen 11 hilabete jokatu, 11 kobratek edu zuek, 10 jokatzen duen, da 12 kobratzen duen. Tampan daukala, tampan da mien, baina guri hori be, 11 hilabete jokatu, da 11 kobratzen genuen. Ez genduen, da bueno, egon nintzen 11 hilabeteko urtebi, eta etxera torteko gogon eukan, zaren zuen, lau bat hilabeterako etxera nahi dut, letorri. Eta partido batzu jokatu Gernikan, da, bueno, etxera etorri nintzen. Da Gernikan jokatzen agola, honek, Berenzonek hartzen dabela, berentzo, bueno, 4 hilabete egon nintzen, da, bueno, amaitzeko, Berenzonek hartu dabela Hartford, da, nahi badot, gorjaielaen jarraitzu, edo Berenzonea jugan da. Dudarik ez neban euki. Gorjaielaen badak ezagutzen eban, zerreuan, gutzako, zeuan gauzat dirik. Nada, bueltaka urtian 4 fronto igual, pasabiar, 4 fronto batetik bestera, orduan, nik Berenzoneaz. Berenzonea ju nintzen da, bueno, han, egin eban 3 urte. 3 urte egonda, 3 urte, eta gero Madride zabaltzeko zan. Madrideko frontoia. Madrideko moestan lasak kontratua, 3 urterako, arako firman eban. Ja, klaro, haesan zabaldu. Haesan zabaldu, nora jo merzan, Gernikan hasi nintzen jokatzen, da Gernikan jokatzen nagola, bueno, Orlandorako, moesten kontratua. Arratibelek zauztan Gorjaela ira barriro juteko, bai, baina, bueno, hondik, zegoan fijo, esan hori. Eta bestia, Orlandoko, zauztan nahi badu joan. Bueno, Orlandora joan nintzen. Orlandon, bueno, ondo, gustora. Orlandon ondo nintzen. Eganera, udia sasoian etxere torten jauz, alerrira. Da hor, partidu jokatzen ebazan, da, bueno, ondo gustora egon nintzen, Orlandon. Eta Orlandon zeundela grebak harrapatu zizunan? Bai. Grebak, bai. Bai, gogorrez esan apur bat. Grebia urte eta 4 hilabetero egon nintzen greban. Da gero, bueno,
gure asoziazioak, sartzeko zauzkun, eskaintzeko enpresiari, eta, bueno, batzuk hartu baza, pelotari batzuk, beste batzuk ez, da, bueno, ni hartu uste, jokatzeko. Baina, bueno, nik ez neukan esperantzari jarraitzeko jokatzen, zen nik nahi neban eskondu, da nire emaztik ezin izan, berak beren lana ezin izan, bera handeren joan lana, da ezin itxi beren lana, eta orduan errezago zen nik izti, hemen zeo zer, Euskal Herrian zeo zatetxe. Bueno, ni etorri izteko esperantzi, baina zaten euskun, bueno, huelgi jarraitxun berdogo, venga, aguanten berdogo, aguanta, no txartu. Azkanin, hori eskaini egin. Bai, bueno, ni jokatzen hasteko beste batzuri ez, da, baina, bueno, ni jokatzeko sasoia ja zakin esan eman ez. Naitxa, kontratu firmat euki, deitxu nintzen Etxanizeritz, esan nintzen parkatzeko, baina ez. Ni ez noila jokatzen. Eta guztau, peni da iztia, ondo jokatzen zagoz ondik, eta ez dakizan, bai, baina ez daukate. Ez neban, eskuntzeko nintzen. Bai, eta erabaki zenuten Lekeitxon gelditzea, bazenun lana, beharra? Ez neukan, ezer. Baina, bueno, emaztik baukan biharra, orduan, hortik, bueno. Ezer ez, baina, justo kiroldegiz etxeko zan orduan. Lekitxoko kiroldegiza, da han kantxero mendieta zan, baina mendietan ja askan urtiak. Beste bat sartzeko, pelota mundua bultzatzeko, eta beste monitore bat, pelotako monitoria, kantxero modura monitore, eta beste monitore bat gimnasiorako, eta piztinarako beste batzuk, eta, bueno, puesto batzuk egon zirean, da, bueno, presentan nintzen, da, bueno, nik taran eban, puesto neuka taran eban, da, bueno. Eta postu hortan, sartuta zegoen zestapuntako maisu izatea ere bai. Bai, esku pelota zestan, eta bai. Da, gero, resorzinok ordua, gero, bueno, zate euskun, gauz asko ingetu. Ordu resorzoin, hasieran, diferenti izan, gero urtik aldatzen jo ziren gauzak, baina, bueno, danetik enberrizak endu, hasieran. Bai, zuk hasi zinen ikasten maisuri gabe, gero Ameriketara joan, empirikoki edo zure kabuz gauzak ikasi behar, erakusteko garaian, bazenun buruan zerbait metodologiaren bat, zure kasa egindakoa, edo derrepente nik ume bati nola hasi, zer erakutsi, zer pasazitzaizun burutikan? Bueno, ni aurretik, ni profesionala nintzala, beti biltzen nintzen laguntzen, Lekitxoko mutilaritza, Lekitxoko gaztik zestan ibiltzen ziren, gero profesional urte bai batzuk, areri laguntzen ibiltzen nintzen, entrenatean igual eurak, eta, bueno, beti frontora sarri zuten nintzen ni, mendieta eta amistad handizan eukan, da orduan, profesional nintzala, beti frontora sarri zuten nintzen. Deurari, gazti ganeote zirenari, alegintzen zen laguntzen. Da, hor, ganera zazo baten, ez hausten, bai, aldamizek, deitxu esaten, profesional nintzala, Orlandon jokatzen nagola, baina huelgi greba aurretik. Zauztan, nahi badot nik entrenadore bezala Lekitxoko eskolan sartu. Lekitxoko eskolan mutilari neuk erakustia. Ibiltzen nintzen laguntzen, Darratibele jakitxeban hori, Darratibeleke aldamizeri kontautzen ero laguntzen, han ibiltzen nintzala gaztiekin, erakusten, da partidu komuntaten, txapelketak, eta, da, bueno, hortik aldamiz enterazan, aldamiz deitxu eztan, Orlandotik aliagan nintzen urte baten, ia, kiroldegiz etxen dan sasoian, ze frontoi bakarri zan ordu momentu. Kiroldegiz etxen dan sasoian, ia nahi badot, maixo modura Lekitxoeko eskola. Bai, zueldo bat, ordaintzen badozu, bihargin batek irabazten da bena,
aparte Gernikan partido batzuk jokatu, Gernikan Durangon partido batzuk, bai, etorriko nintzateke. Ni eta, bueno, kirolde gehiatzen da nindori, bueno, kontu neukiko. Kontatzen dugu zeuaz. Baina ze pasa zen? Grebak urte bala. Grebak urte bat nik enpresek kontra urte neban. Orduan hori puestu, hori eskeni ustena honek Aldamize, hori galdute guan. Horrek aparte eskola zarra itxi zirian. Eskolak ordu guk grebara joan ginen, da hori denpora asko jarraitzu genduen greban, da hori eskolak itxi zirian. Baina, bueno, da gero, hori udaletxik hori puestu ipini ban, da, bueno, hori hor sartu nintzen, da, seguretik ipine ban, neure guztoko gauza baten. Da, bueno, guztora. Ume bat, hasi berritan, zer nolako lekzioak ematen zenizkion lehenengo gunean? Ni neu ikasten jo nintzen. Bilarre, ni pentsatzen du, lehenengo erakutsi berriakona mutiltxiki bat, zestan, esaten dago, nik eskuz berakutsi nagoa, palame bai, nena zestaku, jake zuk zesta jokatzen, da ni zesta jokatzen. Lehenengo erakutsi berriakona nintzako da, peloti sartzen. Peloti puntati sartu, eskuturra solte, gogorde, tenso esarizare ipini. Solte sartu bertzera, puntatik sartu berda pelota, hori da lehenengo sartzen ikasi behar da. Espada sartzen ezin bota, sartu behar da lehenengo. Eta gero beste gauza bat erakutsi berriakena nik, denporia zik edo, lehenengotan bestakitxe, neupe kiliko loibiliko nintzen. Denporia jo nintzen ikasten gauza. Zer gaitxik, kostauak eta be bai, nik kostaua botaten eban, ikusitago beste batzuri, baina kostauko pausuak zeitzu zirian da zerren berzat, gero jo nintzen ikasten. Zestia punta, zeo zer gaitxik deitzen jako. Zesta puntati sartzen da beti pelotia. Badakizu hori, puntati sartzen da. Gero beste gauza bata, botabe, peloti botatzen dozunin, peloti puntan egon berda. Nahi remati danian, nahi atzera botate onzunean, nahi eskumian, nahi rebesagaz. Puntara korreitzen itxi berdozu, da handik botatzen dozu pelotia. Handik emoten dutazu indarra. Da horre gauzak, claro, konturatzen jute zara, bertan, erakusten azten sari nian, da kostauko pauso dana nik oneri, aritzerkiagari modura, behen anaiari eta egon zirien danari, nik gauza bardinak ez. Kostauko posturak, claro, pauso batzuk diraz. Eta pausuk, espada zuzen moten ondo, gatxa da kostau ondo botatia. Da gero zela lagundu berziakon. Eskerragaz lagundu berziak ondo. Eskerreko bezua importanti da. Nahi rebesagaz edo kostauan. Da gero, hainken posizioia. Ez da posizio bardina, ormabi bat bota berdozunean, edo barrura bota berdozunean, kostaua esaten dago, edo zabalien zigar bota berdozunean. Hainken posizioia aldatu txenda. Dorre gauzak gaztillari erakutzin berdotazu. Aparte, lehenengo neu botaten eba. Claro, nik, modu saso, ni neuan, ondez da hobe botako neuke. Eskanengo botane bat, lau botane bat, ondo botane bat. Nau kostau. Baina, erakutsi berziak, claro, lehenengo norberari ikusi berda dutzu, zaitxu ez, botaten ikusten zaitxu ez, da, honen txini bota berdozu. Bueno, baina pausuk ikasi berdira zela. Rebesaz botateko sasoian be, pausuak, horrek hiru pausuk ikasi berdozu modura, ero eskumiaz bota berdozun, eskumiaz bota berdozun, pausuk ikasi berdozu modura, kostauen pausupe ikasi inbertiraz. Da, noiz luzatu berdan, peloti puntara juteko, da noiz bota berdan. Ezkerreko eskuga importanti da. Nundik heldu berdozun zesti, bai. Nundik heldu berdozun. Batzuk bere egitxik heldetzen dabe. Heldu berda, beste esku baino apurtxu bat berago. Atzamar puntak berago, heldu berda zestia. Zestia ondo heldu teuki berda. Ez badago, zesti solte badago, nik ikusten dara pelotaresak. Winter Series jokatzen, da zestia rebesaz botatekeran solte txendan. Winter Series jokatzen,
azaleike, figura, gaur egunin, dagozen figura. Atzeruz botatekeran, rebesa, altzatekeran, soltetzen dabe, da gero heldutxe holtze barriro. Hori ez da pasabia. Ez di heldute hon berda, hartzen duzu momentuan, eta botaten duzu momentuan. Depora guztiak. Solta berduzu, aurrera lagundu, zenba nahi duzu lagundu. Behian nahi baduzu, behian nahi baduzu, behian itxi berduzu eskerreko bezu. Bestela, gora erun berduzu, gora nahi baduzu. Baina solta ez. Dagoz pelotaziak soltaten da bena. Gauza guzti horiek erakutsi ahala ikasi zenun? Bai, nik egiten nebazan horrek. Egiten nebazan. Baina, zergaitxik ez neban, klaro, orduan hasi nintzen konturatzen zelan ziren. Ikusten mutilari, eta zerren berrizan, da zeintzu ziren pausuak, da egunero eurari esaten gauzak, konturatzen. Ikasen, horrela aritzerkiagaz egon nintzen, berak, esaten dana, egon nintzen horren kontura berbetan, aritzerkiagaz. Esan nintzen, berape, nire beste urte, etxen da benin, 30 urte, gauzak gehiago jakingo da belondik. Baina, beren kasu diferenti da, ze berak ikasi iban. Berak beste pertsona batetik ikasi iban zen horre gauzak. Orduan, beren kasua, bera, asko aurreratu, berak, badaki zelan erakutsi, berari erakutsi dutzen. Berari erakutsi dutzen modura, berak alda erakutsi. Fausto, Erkiega nahiak Markinan bizi ziren, baina Lekeitiora etortze ziren zestapuntaz ikastea. Bai, are gaztin 3 egun Lekeitiora. Egun 2 entrenamentuak eta gero ostiraletan partiduak. Harritzekoa da, ez? Markinan bizi eta bertan frontoi ederrazkoa, maisua edo aukera, eta zer dala eta Lekeitiora zure gana. Bai, kaso apur bat, niri lehenengotan ezaguzten nien, nik esan dut zuen, Markinatik Lekeitiora, unibertsitatea, pelotak unibertsitatetik. Lekeitiora, eta nahi bada mutilak, baina gauzia izan, klaro, euren aita izpaztartarra. Pero Markinan bizi, baina sarri etortezen aita gurasu bizitzaten. Euren aita Jose Ramon, etortezen gurasu bizitzaten etortezen izpaztarrera. Orduan, pentsaban, Lekeitio ekarri, Lekeitio nitxi mutilak entrenaten, da bera izpaztarrera eroan. Hor denporan izpaztarrera. Lehenengo aitzola izan, beren anaia, aritzen anaia, eta gero bera. Beste izpaztarreko mutil batzuk egon zirien euren aurretik, eurakin beba ibili zirien, egon ziren izpaztarreko beste mutil batzuk. Zure agindupean, zure eskutik, Makina gazte pasatu dira. Aritz, agertu zanean, ikusi zenun zerbait berezia bazuela berezkoa? Berezkoa, klaro, eske pelotarezia eginen behar da. Ez da, pelotarezia egin dut, ez da llegaten. Pelotarezia bai, berezkoa, gauza batekoan, pelotia, bera etorri zen 7 urtekin. Da, ni akordaten ez, lehenengo egunian, ni frontora heldu nintzen, bera ikusi neban lehenengo eguna, eta beren anaiaz detorretxe guan frontora, eta aurreko orman, hane bilen bera pelota bateaz, da zestandi bateaz, bera baino zestandi jauaz, da, posturak eta zeuka motibori, beren kontura ibilitzea, 7 urte, baina sartu itxe bat pelotia. Uste zen dut, sartu itxe bala. 7 urte hazia, pelotita. Gero hasi zeniaz, gero posturak eta korregidu, lehenengo bera atzelari, aurrelari hasi zen, gero atzelari bizia zen, atzelari egon zen jokatzen. Segun zer bihar zen, ze lagun eguan, beste bat indargeziago daukona, baina bestik, bere lagunak indargizio, aurrelari, berak atzelari eta beste aurrelari. Baina, bederatzi urteaz aritzek errebotitean, Gernikako fronto baten, Ikusitzea daukaten Bizkaiko finala torneo eskolarrian, 4-5 pelota errebotetik eru baten. Errebotetik mutil batera, 9 urteaz, ez da erreza kolokaten. Koloka, ipintzia pelotillari. Ikusitzea daukat, 4-5 pelota
Eruga esan, baina ez, erugan ezkerreko hormillo eta justo ailaga, ez, ondo altza, 9 urteaz. Ja, klaro, hanik 8 urteaz, 7 ez neban ipiniko errebotiten, baina 8 ni pentsatu dut, hasi ginela errebotit. Neu bota pelota, ni ipinin 7-8 inguruan, kuadro inguruan, eta bera 4-5 eta pelotak bota. Rebesa ez dakizen bat, eskumia ez dakizen bat. Derrebotit. Gero, errebotera botaten hasten dezenin, ia ikasitxe hon berzara, gitxi gora bera errebotiten jakin berdozu. Zara zeiko, errebotera botaten da bizene, botate ontsunin, jaztauko ideari. Ez, gaztetatik hasi berzara. Bera zein modura, beste danakin. Edo zen errebotitenik, errebotera eurak zebenin heltzen, nik errebotitenik bitxine basa. Entrenamiento klase hori denekin egite zenun, hau da, entrenamiento espezifikoak, eukibierrian lau gazte partida bat edo bota, frontiza bota, jaso, sartu bota, zure metodologia espezifikoa zen, hau da, lehentxoa aipatu dezun bezala, errebotetikan eakutsi, edo aritzekin bakarrik izan zen. Ez, danakin. Danakin. Entrenamiento dana ez, baina Zati bat. gero, claro, segur, mutil asko goten bazirin, zailago zan hori etxen. Igual mutil kitxiago torte zirin, da legintze zirin horrek gauzak etxen. Baina hori zarri itxen gendu. Gero erreboti izan dugu modura, kostago botaten, ero rebesa zuzen botaten, eskerrek hormatik eskerrek hormara, rebes zuzena, rebesa ez eskerrek hormizio eta zarritxan ikusten duzuna. Jo eskerrek hormi eta kanpora, Lako rebesak da, rebesa zuzen euki, berda, rebesa barruti barrura, larreak eta kipulok eta euki, kipulok, arek eskerrek horman hartu, bertatik bertara, horrek dira rebesak. Orduan, mutilari, erakutsi burutzazu, aldanik onduen, nahi doza posturarik onenak, jugadak jokaldeak etxen erakutsi, eta errebotiten erakutsi, pelotari kompletu izateko. Aritzi, hasieratikan buruan sartu zenion kostadiloaren garrantzia, zeren leno, komentatu dugun bezala, zu hasi zinenean, hemen etzan ikusten kostadiloak botatzen, ez segurbideri, ez ondarrezi, gutxiago txinori, Floridako, gehien bat, Floridan ikusitako kontu bat izan zen, eta gero, ondoren, ia aurrelari guztiek botatzen dute kostadilua. Orduan, zu horren beste urtetan, han ibilita eta kaso hontan aritz bezalako ume egoki bat eskutan hartuta, aukera ezin hobe aukizenun honi erakutsi behar diot erremate hau ikasten. Bueno, berari modura, beren anaia posturetan antzerako zen, beren horren aritzen anaia gaitzolek kostaua ondo botatea. Deskumiaz ondo rematatea, bai. Baina, honek, aritzek gaztetatipe opari gitxite egiten ebasa. Ni beti izaten dutzen, bai. Nik neuk alegitzen ditzen opari gitxite, kontrara jugarez, nik ez neukan indarraskorik, ez nintzen indarreko pelota bezala, pelota asko bota sartu txene, banda, pelota asko bota berren eban tantu getxeko, eta ondo hartzen ebanin, remataten eban bebai. Ez nintzen rematatzaileat dizia. Botaten eban, da batzutan gehiago, konfizate hoten nintzen, beste batzutan gitxiago. Fausto, zurire iruditzen zaizu aritzen kasuan, aritz ez da jotzaile bat. Ez da pelotari fisiko bat esaterako, gastatu iteula pelota, oso teknikoa. Pegada joa ez eukitzeak bultzatu dio hain tekniko izatea, derri horrez hain errematea, hain fina eukitzea. Jotzaileek, hau da, beste erabatea esan da, jotzaileek handikap hori daukate, alde batetik berezko sasoi hori, baina ez dute behar izan hain teknikoak, ez hain finak. Bai, klaro. Indarra badaukazu beste gauza batzuk egiten duzu gauza. Oso itxen, teknikiaz. Nitzako aritz, teknikoki
neuk ikusi dutenik pelotaririk onenetariko da. Ez dut esaten nik gehien jokatu da bena. Ze pelotariak onak asko ezagutu dagoz. Asko ezagutu da nipe bai. Baina teknikoki beren hain kompletua gitxi, Gitxi ezagutu doraz, Nik gitxi memorian lan handia inbierdet gogora ekartzeko errebotetikan hain ondo erreboteatzen duen aurrelari bat. Beti gogora etortze zaizkit, Ondarrez edo baita Egurbidere bai, txikito Bolibar ere, dana ondo itezun, baina errebotetikan errebesa oso izugarri ona zaukan, baina aritzi ikusi diodan mekanismo hori gerria sartzeko, eta ezker pareta angulua bilatzeko hain behin da berriro, ez dakite norbait ikusi ote dedan, eta pentsa zenbat lakide edo lagun izan genituen urteaitan, Kostaua eta errebotia, eta kostaua hainken posizioa bardina da. Hainken posizioa, nahi dut esan, ormabi bat botaten dozunean, barrura erreboti behar dozunean, baina kostauko posturako hainken posizioa bardina da. Errebotin berak kostauan errestasun handia dauko, errebotin bai. Errebotin leku honin hartzen dago, horrek erakutsitza dagoz. Erakutsitza dagoz, gero berak urte askotan jokatzen, berak pelotari honan aurka, orduan bera ikasten joan da, bera hasi ina, pelotari modura. Baina txikitatik berak, txikitatik ikasiniko gauzak daukoz. Asko gauza asko txikitatik ikasiniko. Nik uste batzuk euki dutela berezko arte bat gauzak ondo egiteko jakin gabe nola egiten duten. Adibidez, garaibateko tximelaren errebesa edo leno larrea tipuloren errebesa hori ziren biomekanikaren aldetikan, estetikaren aldetikan, zena bat, hori ikasi baino gehiago, ikasire errepikaturen poderioz, hau da, egunero kantxan, guri tokatu zitzaigun bezala, edo aritzi miamin egokitu zitzaion bezala, behin da berriz eta hori aurkari gogorren kontra, berezkoa gehi praktikak emaitza izugarria ematen da, Orduan, aritzen kasuan nik uste, olako zerbaiten aurrean gaudela, berezko jaiotasun bat. Berak ikasi iban, berak eukion batero bat ezagutzen, eta gero berak jundan ikasten. Guk ez gendun euki, guk etxen gendu izan gauzak, geure buruz ikasinikuak eta botaten gendu izan gauzak, kostaua, baina erreboti iten genduan, baina ez inok ezauzkulako zelan erreboti berdozun, ero zelan kostaua bota berdozun, ero rebesa zelan bota berdozun. Geuzun ginen ikasten, da. Askotan, etxen genduan, ondo etxen genduan, gauzak, baina ezakigun zergaitzik etxen gendu izan ondo be. Nik gero hasi nintzen zergaitzik gauza bakotxa, rebesa botatzen dugun, eskumiaz botatzen dugun, gauza asko. Ni estatu batu betara junitzen nokalana, eskumiaz errebotiten ez neban jakin. Pentsa, profesional jokatzen egon da, da okalan estatu batu betan jokatzen. Beti rebesa errebotiten eban. Zergaitzik, inok ez eusadako esan, eskumarekin erreboti berdotena. Gero hasi nintzen ikaste, gero ikasi neban. Gero nik, gero aritzeri nik danetik, berak rebesa erabiltzen dago errebotin gehiago. Baina berak eskumia ondo errebotiten daki. Gero da besuko problemak badaukazu, ez dakiz, igual ez tozu erabiltzen, beste eskumako besua. Gaur egun sekulako garrantzia emate zaio arlo mentalari, psikologiari, kirolan. Lehen gure garaian, bakoitza bere neurarekin, da ratxatxarrean sartu ezkero, nola atera alako batean,
asko sufrituta ere bai, eta gaur egun, hori, badaude aukerak, psikologoak eta bar, arlo hortan, Aritz Erkiaga psikologikoki indartsua da, zuk hain ondo ezagutzen dezula, nola katalogatuko zenuke? Nik bai ez, momentu honetan bai. Momentu honetan ikusten da asko dakizela. Da, asko aldatu da, bere nixakeri asko aldatu da. Ez da Aritz, gaztetako Aritz, nahiko timidua, esan berbaskopua, lagunak danak, mutilak, eskolako mutilak eta pelotan ibili ziren mutilak dana ziren beren lagunak, konportamentu honeko mutilak, nahi bera, nahi beren anazia. Baina, nik pentsatzen dut asko, nitzako gauza bat falta zen jako Aritzeri beti. Ambizioia, hori honen izateko. Por ejemplo, hori Txikito de Bolibarrek, ukibana, zuk ezagutuz Txikito de Bolibar ondo. Txikito de Bolibarrek eukan hori ambizioia honen izateko. Barkatu, Fausto, ambizioa baino gehiago, nik Txikito de Bolibar hain ondo ezagutu nun egokitu zitzaidalako berarekin jokatzia temporada batzuk, ambizioa baino depredadorea zan, un depredador. Hau da, animaliak presa akabatu nahi dutenean kupidari gabe, zena hori zaukanez. Kantxan, agian ondo ulertu badizut, Aritzi hori falta izan zaio? Bai, nitzako bai. Nitzako, eta nik berari bezaten nintzen, nitzako zu, klaro, gauza batzuk jora berdozuz, baina goikotxea honena zanian, zu goikotxeen urre egon berzara. Goikotxea, bai, toke gehiago dauko, beste gauza batzuk daukoz, goikotxea momentu honi nego zenik, berau behia, azkan urteetan berau beha ondo ibili izan, azkan urteetan Miamin nahitza goikotxea ondo egon, berau beha ondo zen. Horretik izan dut, goikotxeen horre egon berdozu, izan egon diferentzia askora. Hor, goikotxean ganetik egotia ez da erreza. Mutil bat, izan metro bi pelotiari emote utzan alde bizitatik eta esan, baina honek teknik aldetik, ezket dana baino bi izan da, teknikoki, horregaz teknikiaz nitzako gorago, onberzan lehenago, ez azkan urteetan hon, aurretik. Baina, nitzako nahiko ondala, ez dakit jango, 15 bat urte igual izango da, Juan Ramon Arrasatek, berak esan da, Aritz maila honin egon zala, jokatzen. Berak Aritzek dauztan 13. irabazi, eta banan-banako horbe ondo, goikotxea izango da, honena banan-banan, baina ez pentsa Aritz oso ondo, banan-banan. Gero, Aritzi ikuste zaiona, neri beinepenia da iruditzen zait, ez dala oso azkarra korrika, baino kolokazioa dauka, aurria hartzen dio aurkariari. Hala da? Aurretik ikusten dugu, okaldezia. Posturan ikusten. Bera bizkorren ez da. Argi dago, ez da bizkorra, ez da gehien preparatzen dena, baina ikusi itzen dugu. Posturan, segun nun hartzen dabe, ze postura egiten dabe, bera, bitxi gora bera ipinitza dago. Ondo bota badotze, besta heltzen. Baina espada botaren ondo, bera neongo da. Gero gauza bat dauko, berak oparirik itxien etxen da bena. Gaur egunin dago zen pelotarez jakin, berak oparirik ez dago etxen. Gitxi. Da beste batzuk, oparez jak etxen da, bata bestiratzetik batzuk. Bata bestiratzetik. Zure gurasoek garrantzia aukizuten zu pelotari izateko? Ez. Nire familian egon ziren pelotariak. Nire etxe Ondarrut errazan. Larrinaga Ondarrutik dator. Baina, han egon ziren zuk ezagutu duzu pelotariak. Carlos Arrasate, Carlos Bedialaune eta Arrasate, esan. Napoleon, txikizia. Da gero, Urkiza nahi bizia behorrepe, nire etxean lehengu zinen semillak ziren horrek, irurak. Aztu jat, beste bat, Pakito Bedialaune eta Arrasate, Carlosen anaia, Tijuanan da jokatu bana, Uespalbitxean, da hortik. Da gero beste bat, Badiola bat egon zen,
bai. Caruso hori kantante famosuen familiko neska bateaz eskondu zana, Orlando ganera, Orlando jokatu bat, han eskondu zan Caruso familiko bateaz. Bai, nire kasuan, gure aitak bere biziko garrantzia ukizun bere momentuan gu anaiok pelotari bihurtzeko, ez? Eta atentzioa deitzen dit, ni frontoira jun izan naizenian, eta arkiaga jokatu, bere aita, Jose Ramon, beti ikusi izan duet armailetan. Afizionatutan ere bai, haine izizketan, orain dela, hoi urte kontuk eben Donostiin edo aritz etorri jokatzea eta aita beti aitarekin, orain ere Gernikara joaten banaiz, aita handa, zenbaterainoko garrantzia aukidu aritzen karreran bere aitaren paperak? Asko. Aitak asko lagundu dutza, aitak eta amak. Aitak ezin bat, beraz, ibiltze zana, txapelketa, Elizondora junbero txapelketi jokatzen, banako txapelketi da hola, Elizondora, eta ez dakit nola junbero, danera, urrun, aitzak txapelketa guztietara erute baina gero, aitzak eruti gauza bata, baina gero bera mutila, aguanten berda hori, lagunak nitxi, lagunak errezian nitxi, da bera gurasoekin partidora eta ez dakiz kilometrora eta arratzalde guztia ero zapatu domeka goxi partidu bat zapatu lagunak hortik juergan bueno, da bera etxi deongo za durrego hori partidua. Da bueno, aitak horretarako lagundu asko lagundu dutzen aitzak berari, baina gero berak hori ez da erreza, hainbeste urtean kantzetxe zara, bai. Eta berak ekin aurrera, anaizi bebaukan pelotarezea, miamen jokatzen, nik beste batzuk peukidoraz oso onak pelotarezeak. Baina 17 urteaz, posto zinjot, eske kantzen ez, ikasketak eta gero lagunak, lagunak igual zapatu, eta lagunak nahi dut urtean, eta domenkan partidu badaukat, da hortik mutilak ondo jokatzen benak. Teknikoki, ekuiden mutil bat, ekuiden ban, ondarreza, emote ban ondarreza, saso batek ondarreza, errez jokatzen ban, izpastartarra bera, hori mutila, baina itxiki ban. Da beste batzuk beste gauza batzuk, amabost urteaz, ez dakiz erreten, ez dakiz azten dira beste mundu baten, beste olako batzukin, da galdu itxen da pelotarezia. Eukidoraz pelotareziak. Onak, ez da benak, klaro, aritzen moduko ez da urteten beti. Aritz bat da. Nik danari bardin erakutsi dut. Baina aritz batek urten, da urten. Beste batzuk eukine bazen, oso onak, bai. Baina, zeben jarraitzu. Baina aritze bai, aritzek aitxeak asko lagundu dutzen, etxin asko lagundu dutzen. Nire aitxe galdu dut zuia nik gure etxin esan, kirolerako aitxeari gustatzen jako pelota. Nire aitxe arrantzale izan. Ni 15 urteaz, ikasti jaten gustatzen, 15 urteaz itxasun ibilin, zan? Arrantzan. Aitxeagaz arrantzan. Honako itxasontzi txikitsu bat eukagun, da sarik bota, sarik batu, eta horretara, goizek iruretan, irutarte alzaten nintzen itxasorako. Handik etorri, entrenaten. Itxasun, etorri, igual, goizin, batxun entrenaten, kantzak-kantzen, ja. Zer hondik, horre 15 urteaz azten, zagoz, korputza egiten dago. Kantzak-kantzen, entrenaten. Da horretara, Aritzi soka luzea dauka, oraindikan gelditze zaio urte... Nik behen aitari zen entzan, daukun teknikiaz, 54 urtera arte jokatuko. Punta-puntan. Puntan, onena izaten gatsa da, 54 urteaz. Baina,
ni pentsatzen dut horri biliko dela, baina gero gorputza lagundu behar dago. Lezinoi bebak izuzuk. Adin bateaz, ez da bardin. Bera abengo mina, bateko besuko mina, horreko gerriko mina, ibiltzen da turista jokatzen partidu askorik. Hori da, problema fizikorik ez badauko. Daukon teknikiagaz, bere naitari, berari bezan dutzat, berari bezan, lehenko bere naitari izan dutzen, eta gero berari bezan dutzen. Da, gero atzetik bestatorreko zatirik. Antxio datoz batzuk, baina ez da ikusten, holan, ezken nintzako orduak falta jake mutilari. Gaur eguneko gaztiak ezke zinozuna, da, Winter Series jokatzen bota mutila, esperientzik itxiko mutila. Zen maile mongo da baritz baten kontra, edo goikotxeen kontra, aurka, ero laran, ero derazan, esperientziko pelotarezen kontra. Batxa da hori. Hori, eura mutilak, nintzako gehien destakat nabenak, egon berdira entrenaten, dagozen figurak entrenaten. Urte bete bi, ez dakizen bat. Eurakin entrenaten. Lantzin bai igual partidoren bat, bai, ez dakit. Amiz oso badiraz be, eurakin baina, sartzen dozu, mutilak, hala, sartu hor jokatzen horrek izela. Hori da, gu debuta gendunin, egurbiden kontra, bitxi partidua, ondarrazen kontra. Zerrengo gendugu egurbiden kontra. Ondarrazen eta egurbide ikusitzen gendu zen guk, bakarrik. Esterik ez. Daudenen artean, nork, zein ikusten duzu bere lekua kentzeko mogun? Gero ikusin behar noski, ez? Baina, itxuraz, baten bat, nik neu Urristi. Ikusten dut, gauza asko daukoz, baina partidu batzutan ikusi dut ondo, nik Urristi lehenengo bidar ikusi nebanin markinan afizionatu mailan, telebistan, esan partidu bat, telebistatu zen da, ikusi neban, Euskal Telebistan, eta honen mutilak, honen, berdeuan, ondik, errebot egiten da, kostaten jakon, baina beren detaili ikusi neban, bizkorra kantxan, bila juteza, pelotin bila aurrera, kostaua botate eban, zan eban, hau mutila, zen beste batzuri behar, hau mutila, hemendik urte bi barru, hau mutila, progresioa segitzen badau, goian egon berdau. Goian egon, hemen hor dago. Nik hori ikusten dut, momentu, baina ikusi dutanaz partidu batzuk onak. Hasieran Winter Seriesen ondo hasi zen, lehenengo fasia. Bigarren fasian ez jaten guztat. Danietik etorri zanin aritzen kontra lehenengo partiduaz, lehenengo amabostena partidua, bai, detalle batzuk itxi bazan, baina gero zerrez. Eta gero, banan be, honen Barandiken kontra, hemen Durangon jokatu ben partidua, ez dakit, nintzako daukon fakultadeekin, banan gehiago jokatu, zeban jokatu zer. Zik, Gazteizen aurrerago jokatu banean, aritzen aurka, ondo jokatu ban. Beste lekitxon ikusi neban, semifinala jokatzen, ondo jokatu ban. Hombre, kontraraziope nahiko Gazteizen aritzen kontra, aritzek beste partidu ez neban ikusi, Urrestine. Baina aritzek zeban jokatu ondo, 8 pelota galdu esan, Del Riok beste horren beste, orduan, pentsa, zeben jokatu ondo. Aritze berape zeban jokatu ondo, eta bueno, baina berak honek oso ondo. Urrestik oso ondo jokatu. Gazteizen. Desta frontorreza, Gazteiz. Pelotik bizkor dabil, destrainu betzen dituz. Neutzako lehen behin, aldatuz bada igual on peloti hobeto dabil, zakitz. Hobeto dabil, baina gure denporetan, nik jokatu neban Gazteizen, esan fronto erreza jokatzeko. Eskapada eta oso kantxa, bai. Neri Urreistirekin gauza bera gertatu zitzaidan, Danian ikusi nuenia jokatzen, oin dela bizpairu temporada, bere lehen da biziko temporadan, eta
huts asko, saketikan txarto, bueno, baina ikuste zitzaion zerbait berezia. Bazegoela gaia, ez? Lehen gaia bazegoen asko mejoratzen ari da, baina oraindik bide luzea dauka. Bai. Oso bide luzea. Bai, holan da. Segidu Eta- jarraitzu berko da, progresaten. Lo gelditzen bada, ez da izango ezer. Ez da Hori da. izango, inoiz, onena. Nik gogoan daukat gure garaiko mentalidadea, Fausto. Gazte bat etortzezarian, da norberaren kasuan edo beste hainbeste, ez denbora kontua da, egingo da, ez promesa, una promesa, que llegará a ser figura, baina etzan inundik ere aipatzen lanaren kultura, ez? Entrenamentu espezifikoena, bakarrik, bueno, helduko da, halako batien egingo da, zatikan postura ona dazka, Postura honak dagoz, itura ona du, eta horrek jokatuko du pelotan. Eta gero nire lagun mina izan duzan, Sebastián Arroarrenak bezala, ez, beti izateko, 28 años y todavía prometiendo. O sea, bere bizi guztien, eterna promesa. Gaur esan dezun bezala, aukera gutxi daukate, partida gutxi, eta orduan partiduak edo entrenamientu. Espada horren ordezko entrenamiento gogorrak egiten, benetan saiatu, beste kiroletan egiten. Entrenak euren artean profesionalakin, honekin aritzea, ez dakiz zelan aldanen. Baina eurakin entrena berdabe, aritzea, solaran, heladutx, ez dakiz, horrekin egon berdabe, entrenate barandika, honekin entrenaten egon berdabe besti gaztiak, honenak, honenak aukeratu berdiaz, eta horrekin ipini berdiaz entrenaten. Usten dezu hori gertatzen ari dela? Hau da, eraman enpresak, gaur egun da promotora indartsuena, interesa gehien daukana figura berrik sortzeko, badezu horren berri, zu tekniko izan da bezala, kanpotikan begiratuta, ardura izango bazenu, ez? Entramado hortan, zer aldatuko zenuke? Nik hori esan zutena, nik mutilak eurakin entrenatzen edukiko neukezu. Destakagoenak, gehien destakatzen da benak. Eta gero, claro, pasaten da gero txapelketak, ikusten dut, Deportibon, Bilboko Deportibon, ipintzen badozuz, urtian ziar, larun bat gabetan, ero ostiral gabetan ipintzen badozuz, partiduak, iluntzian, ipintzen badozuz, nintzako, bat aukeratu badozu, egon bat bizitatik, nintzako hor jente asko jogo litzateke. Hori betetzen da, betetzen da hori frontoia, ez da Gernikako frontoia, baina betetzen da. Ez da, hauntxe bai, jokatzeko da, hauntxe txapelketia, laster da jokatzeko Bilboko txapelketia, baina txapelketia, eta gero beste urte guztian itxita. Igual hori izango litzateke leku bat, horre gaztiak, destakauenak partiduk aldabena jokatu. Lehen Gernikan jokatzen dut, gurri Gernikan jokatzen duen, 4 partidu jokatzen zeria. 4 partidu egunia. Larun bata, igandia, astelena. 4 partidu bakotxia. Pelotari asko. Horren artian, pelotariak urten etxe, baina honek mutilak espadauke hori aukeria, eta gero horre, nintzako zer, esaten da, txapelketa jokatzen da bez, bai. Baina euren artian ez dakit ze partidu jokatzen da, nik ez dakit ze partidu jokatzen da, baina beti euren artian. Nintzako sartu birziake honekin, urrestiaz, honekin ja urresti hor sartuta dago, goikukin dago, horrekin entrenaten. Destakauenak, gehien destakatzen dabenak, eurekin entrenaten, eta partiduk ipini birziak ez. Partiduak, honenari ipini birziak ez, partiduak, partidure jokatu barik eta gero, Winter Series jokatu behar dozu, datorren hilean Winter Series jokatu behar dozu. Hori zein izan. Eta gero, jugan horra, Magic Cityra, Magic City zau jokatzen, da, etorri Gernikana, eta jokatzen, Magic City, Gernikako frontora, ze diferentzi dago. Hori nintzako, esaten bozu, Daniatik etorri zaiela,
honek Urreiztitxa, Gorka etorri zela, bueno, baina Magic Citytik etorri txa, Winter Series jokatzen, eske beste mundu bat, ez dauko zei ikusirik. Bai. Ensaiaten nuen oso 15 egun, hilabete, hilebi basagoz gehiago, hobeto, baina eske, zinena Magic Citytik ona etorri. Bai. Fausto, Bilar ostegun santua, finala jokatzen da Lekeitxoan, Bai. Aritz eta Gorka, Urreizti eta Lekerikaren kontra. Bai. Aritzek, ez dakit, bentaja atzian, ez dakit ez ote daukan, baina hortxe nunbait, orduan. Bueno, bentaja hori gatsa da jakitxe. Gero bertan partidun, bentaja bai, bueno, Gorka ondo da, beste honen ondo jokatu ban. Bera Aritz esan egon hainbeste ondo, semifinalian, baina Gorka nahiko ondo egon zen. Baina, bueno, beste Urresti txalek ondo egon zirien ikusi, semifinalien ondo egon zirien. Bueno, partidua, Aritzak ez dauko partidu erreza. Ez dauko partidu erreza, baina, bueno, nik beti daukate, Aritzek beti ataraten du beren gauzak, nik pentsatzen dut, mongo da beren mailia. Baina, ez da izango partidu erreza. Agian, Lekeitxeko kantxa, berarentzat egokiena ote da, ez dakipa, nola ikusten duzu? Bai, berak hori frontoi ondo jokatzen dago, eta ez da ondo jokatzen dago, Lekeitxoko frontoian, baina nintzako frontorik onena berentzako Gernika da. Gernika da, bai. Ez Durango, ez Gernika. Gero igual iparraldien egiko batero bat, ez dakit zein egiko da beren gustoko, baina nik Gernikan espazioak dago, zenlekoan fronto handia da. Badakizut, han hueko asko dago. Han erak asko mobitzen dago pelotia eta... Duela urtebete omenaldia egin zizuen Lekeitxon bertan, ez? Merezita, hain justu, horren beste urte... Niri ja gustaten horrek, omenaldi jakete ja gustaten. Ja gustaten, baina, bueno, deitxe ustean da, berta klukeko honek presidentiak, niaz pelotan ikasitakoa, Aitzol Gallete beitiak, eta, bueno, Aitzol, bueno, eskerrik asko, eta hori niaz akordatia ezi, baina, badakizu niri jatena gustatzen, beran badaki. Bueno, baina pentsa badozu niaz, udaletxeik eta zeuek klukak eta hori, bueno, azkanin gero ilusio hori eustan, Aritzarkia ganera beren kamiseta oparituztan, beren familien partez, eta han daukat, enbarkata daukat, Horritu. Han daukat, enbarkade ban, da nipinitza daukat etxin elegante, Lekitxon daukat. Zure trofeo kutxunena agian? Bai, ilusio hori eustan, ganean sorpresa atrapa, han neuan lorak, beste olako itxurri bat, han Lekitxon beti txapelketak eta dauzenean regalatu da figura bat, da, berbetan zinegotzea ez da pelotako presidente, da, olakoren bat, bera agertzen jat, atzaiko aldetik, Aritz. Sorpresa bat, itzela. Beren familien partez, izan. Bai, eskolak jarraipena badu Aitzol Gallete beiti eta beren araiarekin, ez da? Bai. Mutil asko dago momentun, eta politxo jokatzen da. Neskak ere bai? Neskarik bai bat, ero bi baina gitxi. Mutilak dagoz gehiago. Eta han egoten gara, Anakabe, Landabaso, Aretxaga beste bat Milanen da jokatu bana, Gotzon Bengotxea beste bat zaizuk ezagutu gazen da, Milanen da jokatu niko gara, horre bai, Daitonan da hortik. Da horre bai, da egoten gara ikusten. Garai bateko kontuk gogoan. Bai, zure programin kontura berba egiten du, eta, bueno, han egoten gara. Ederki Fausto ba. Gero, gauza bat nahi dut esan. Bai. Nesken txapelketak eta hori, bueno, postuten ez neskak jokatzen egoti txapelketak eta asko mejora dira neskak. Baina, gauza bat nik ikusten dut, dagoz batzuk, 4-5 pauso moten da benak, eta nik mutildanari erakutsi dut denari, nik beti erakutsi dut 3 pauso moten. Zu badakizu hori, rebesaz 3 pauso, eskuminaz 3 pauso. Baina dagoz batzuk, rebesaz
5 pausu moten da bena. bai. Da, gelditzen da bena ganera, denbora asko. Bai. Beste batzuk dago, zago, motrikuarra otaino, hori txikitsuga, horrek, por ejemplo, jokatzen dau, antzinako pelotaren modura, darto pelotan. Atzetik aurrera sartu, atzetik aurrera, karrerilla, bota, eskumia ez bardin. Arek ez dago gelditzen. Denbori gelditzen dago, gelditzu berdana, eta bueno, beste batzuk. Baina batzuk dagoz, eske hori ikusten bada be, atzetik datozenak, pasako da, azkanien hori argi ikusi berda. Monitore batek erakusten da beni, 3 pausuok erakutzen berdotu sumiari. Bai, erabat ados. Mutilari, ero neskari. Pausuak 3 izan berdiraz. Ez, 4, ero 5. Bezalan, bentajak hartzen gagoz. Hori trampa da. Hori ikusten dut dago zela batzuk etxean. Testakitzen horrek hartu berda ben horre, ero federazioek egin behar badau, ero epaileek egin behar badabe, ero enpresak egin behar badabe, baina hor zo zerren berda. Bestelan, azkanian hori, baina asko mejora dira. Bestelan, ikusi dira neska batzuk, lekitxoko txapelketan be, Durango kumbe bai telebistatik, asko mejora dira. Errebotin faltazak gehien bat, baina bezala, peloteuan, bote korridora, aire topatzen pelotia, mobidu, ondo mobitzen, remataten, bai, asko. Asko, bai. Aritz zorion dune ban, Helene haitxik. Helene beren eskolako da. Bai. Da, zaretuan, bueno, niri Helene lehin be gustatzen jaten, baina faltazak zen duz. Gazti izan, da, bueno. Baina, zanetzen, zorion dune ban, zelan erakutsi dut. Mejoren, asko mejora. Bai, asko. Kostaua botateko sasoian, errebotiteko sasoian, pelotin bila. Apurtxu bat faltazako igual, claro, atzelari hona dauko nian apur bat gelditzen da, atzelari zer iztot, ez, beren lekuan bera sartu behar dago. Beren lekuan hor 6 kuadru, hor beren pelotak dira danak. Rebesa, zan eskerrek hor mondu ganan bere egon behar da. Da, berak aide hartzen badau, atzelari jakan 12 hartzi baino hobeto da, Así que berak hartu eta berak egun berotzu handik. Haxe, faltasiako nioan apur bat. Estelan, zorion du neban, aritz, zan eskerrak eta WhatsAppetik. Oso ondo. Zorion du. Fausto Larrenaga, zorionak zuri horren beste urtetan erakusten da oraindikan gogotik bizitzen zestapuntaren aktualidadea, eta seguro oraindikan jute zela eta baten bati esati dozula hau edo beste, baita garritzi ere bai, ez? Bai, gazte bat zuri, bai, igual bai. Beste kiroletan figura handia direnak aholkua eskatzen dute maitsu zarrei, golfean, da tenisian, da norbera barrendikan ez daki batzutan zer aidan gaizkiten, orduan kanpotikan errezagua da, hori, deskonfiantza batian edo, bai. Bat daugat mutil bat, 55 urte dagoz, da deitxu eustan etxera, da, zauztania, erakutsiko txaten berari zestan jokatzen. Eta, berak entzun da nik zestan erakutsi nebala, lekitxoko eskolan da, baritzarkiaren maizu izan. Hauzi da, deitxu eustan, da, azte bitxati behin, berak igual gehiago benezen, nik, azte bitxati behin nahi badozu, gelditzuko gara. Larun bat goixetan, gelditzen gara, da, 55 urteaz. Hile batzuk aurretik azitzeguan beren kontuna, denpora badoia mejoraten. 55 urteaz. Beste lagun bat ekarri dago, beste beren adinekua, badoia ez mejoraten. Nik gazteikin nahi neuke, baina askotan batzutan Bilbo neoten ez, beste batzutan lekitxo. Orduan, zinjot komprometidu lekitxoko klukaz erakusteko. Ganera badago beste mutil bat, bi badago erakusten da benak, eta gustako jaten gaztiari erakustia, kostauko posturita. Polita litzateke egingo bazenu tutorial bat, YouTubeen da bideo bat, adibidez, kostadoa nola bota, zeren eskakintasuna izugarria dago, nire ustez. Oraindikan zestapuntaren erakusteko, modernizatzeko, utxune handia dago, eta zurea bezalako jakinduriak beteko balu espazioren bat, hori, lau bost gauzekin askok eskertuko lukete. Bai.
Bai, ez litzateke izango txarra. Apur bat esplikatia zelan dezen, posuk zelan dezen, hainken posizioia, da hori, eske, bideoren batzuk egin direz. Azaltzen, zesta, zelan tekniki eta hori. Entzun dut bat edo baten, dagola txarto esplikata. Rebesaz botadeko sasoian, 3 pausuk barik, 4 pausoaz, azalduta dagola. Ja. Igual, baixalik bertan momentuen nervioso, ez dakiz zer, nik ez dut ikusi hori bideoa, Adakit dagona, baina esan ninabe, pausuak txarto esplikata dauz. 3 pauso barik 4, emoten didazela. Horrek igual, horren bideoak igual laguntzen dau. 4 pauso emoten dauz, enoren. Seguro, seguro. Baina hori, eske, nik ikusten dute modura, profesionalizan danak, maizu danak, ikusin berda baina 4 pauso 5 emoten da bena. Eta asko gelditzen da bena. Hori, eske, nik ez dut ulertzen hori, nik ez dut erakutsi hori umilari. Nik hori ez dut erakutsi. Zuri bezertzuen erakutsik hori. Hala da bai. Ederki, Fausto, mil esker zure denbora guri eskaintzeagatikan, da segi horrela ilusio horrekin, da besarkada bat Anakabe, Jose Landa eta inguru hortan biltzen zareten hoi. Ondo izan. Arek ikusiko da, ikusiko da. Edo tranquil izango zen. Baina, egon gonesa, astelenin erurekin, da... Eskerrik asko. Baina entzungo da, programa. Baina, ondo segi. Eskerrik asko, Zebri, Agur.